Beraz, antropologiaren ikuspegitik mugaren konzeptua begiratzeak, euskal mugaldeetan begiratzeak, suposatzen du landa-lan bat eramaitea. Eta hortan, ohartzen gira askifite, gaur egun kontraerran bat bezala bizitzen dugula bi estatu politikoen arteko muga hori. Dela, aipatzen da mugarik ez dela gehiago, jarri baitu Schengen espazioan sartua girenetik, betita gehiago urruntze bat senditzen dugula, iparralde deitzen dugun, eta hegoalde deitzen dugun eremuen artean. Eta orduan, horiek jorratzeko antropologia gako batzuk emaiten dizkigu, ze muga eraikuntza sozial bat bezala begiratzea proposatzen du, baina hortaz haratago ez ditu bakarrik estatu nazioen arteko muga politiko eta geografiko horiek begiratzen, baina haratago ere suposatzen du beste muga motak begiratzea, linguistikoak, simbolikoak, sozialak, eta horien arteko loturak nun diren, eta uste dut euskaldun bezala gaur egun badugula hor galdera gako bat, ulertzeko eta deseraikitzeko dugun muga prozesu hori desnaturalizatzeko azkenean.